Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean, Miren Meoki izanen da gurean, badakizue bera Baztango udaleko hondakin teknikaria dugula eta oraintxe berriki Europako hondakinen prebentziorako astea bukatzear dugu eta zenbait ekimen da ekitaldi antolatu dituzte horren inguruan. Mirenek eman digu guzti horren berri, ondotik bigarren atalean Lorenzo Sarratearekin egonen gara, erronkari jatorri izendapeneko lehendakariarekin, eta jatorri izendapenak domin berezi bat jaso berri du, Nafar gobernuak emana, eta horren berri eta jatorren izendapenean nola dabiltzan lanean kontatuko digu Lorenzok, eta azkenik saioari amaiera emateko Josu Sarobe albaiteroarekin egonen gara. Saioaren hasieran esan bezala, oraingoan gurekin Miren Meoki dugu, Baztango udalako hondakin teknikaria eta badakizue, azkenean nekazaritza eta beltzantza lurratik bizi da, lurrak ere ingurugiroaren beharra badu eta horretarako ezinbestekoa dugu gizakiok sortzen ditugun hondakin desberdinak behar den bezala kudeatzea, birziklatzera eta buru-belarri sartua dago aspalditxotik Miren ere horretan. Talaxe da ez Miren, ez da guaingo kontua ez, zuen borroka eta kontzientziazioa gizarteari begira, ja urtetatik dator. Pixko bat hondakin desberdinak sortzen ditugu, badakigu ere ze ondorioak ekartzen dituen hondakin guzti hauek ongi ez birziklatzea eta ze kostua suposatzen duen. Eta pixko bat sartu gabe momentuan bizitzari garen egoeran edo kanpaina berezietan, pixka batzuek Baztango udaletik, zu teknikari bezala, ze bilbidea induzue urteetan hondakinen inguruan? Zuk erran bezala, hondakinen afera arazo handi bat da, geroz eta handiago erratzen aldugu, geroz eta hondakin gehiago sortzen dugulako eta hondakin berriak agertzen ari direlako etengabe. Orduen bere asmentartan, ni ez nindago nor, ez nintzen, ez dakit, ni txikian nintzenetik benpin, bai hasi zen hasiera batean behiraren birziklapenarekin, gerora, gainerako guzia ere etzen sobera sortzen, organikoa orduan ez zen hondakin bezala kontemplatzen ere, azkenean edo dena probesten zen, edo baztanen adibidez, animaliekin eta aitzin iten zen hondakin frakzio horri. Gero sortu ziren, hasi ziren, papera eta kartoia, horren bereizketakin hasi ziren, ondotik ontzien arazoa etorri zen, gaur egun ere arazo handia suposatzen duena, geroz eta ontzi gehiago, plastiko gehiago sortzen dugu, eta horren birziklapenean eman ziren urrats batzuk, eta erraten aldugu azken frakzioa, hor daude ere hondakin berezia, traste handia, gainerakoak, baina bost frakzioa handien artean azkenekoa izan da organikoa. Azkenekoa, baina ez da berria ere, azkenean, baztanen 2008-2009 ikustu dut hasi zirela lehen konpostagailuak banatzen, etxeko konpostagailuekin hasi ginen, ondotik 2012 inguru hortan, 2013an lehen auzo konpost irlak edo etxolak edo guneak batu ziren, eta gaur egun bai azken urte hauetan indarra bideratu dugu gehien bat organikora, baita plastikoetara ere, baina organikora gehien bat, azkenean gaur egun suposatzen duelako gure zabor poltsaren 30%. Erdia organikoa da, eta beharrezkoa ikusten dugu irtenbide bat ematea honi. Orain azken fase honetan sartu gara ere kontenedoren marroiarekin, aukera desberdinak eskainiz. Horren inguruan ere, oraintxe murgilduri gaude edo bukatzear, Europako hondakinen prebentzio astean, afera bada mundu osoari arduratzen diona, dagokiona, eta Europatik ere indartzen ari dire, pixka bat prebentzio egiteko eta nola kudeatu hondakinak, halaxe da, ez? Hori da, egoera larrian gaude, ingurumenaren aldetik, beharrezkoa da nahi eta nahi ez zerbait egitea,
eta beti ere hondakinen politikak beti zentratzen dute hierarkia bat markatzen dute, eta hierarkia horretan lehenbiziko pausua da hondakinik ez sortzea edo prebentzioa. Orduen ongi dago birziklatzea, ongi dago bereiztea, baina atentzio gehiago jarri behar dugu hondakinik ez sortzeari. Ahalik eta gutxien sortu, eta gero sortzen dugun gutxi hori behar den bezala berezi. Orduen bai, hori dela eta joan den aste hau izan da hondakinen prebentziorako astea, Europatik antolatzen dena, eta aste horren baitan beti, bai Nafarroan, bai Pastanen ere egiten ditugu ekintza ezberdinak. Eta martxan jartzen ari gara, jarri ditugu ekintza horietako batzuk. Bai, eta baita ere gero solastuko gara gehiago ere, baina baita ere, orain dela berriki ez, Lekaro zen, Nafarroa mailako kanpaina berezi bat aurkeztu zenuten, edo, pixka bat jende asko etorri zen, eta ekintza ezberdinak ziren, ez? Pixka bat nola joan zen eguna edo... Bai, pixka aste horren arira edo aste horren aurkezpen gisa egin zen ekitaldi bat Lekaro zen, eta, nahiko ekitaldi potentea izan zen, edo, Nafarro mailako ekitaldi bat izan zen, bertan, bazun zati instituzionala edo, kontseilaria eta patzuergotik teknikariak eta etorri ziren, eta beste guk probestu nahi izan genuen hemengo esperientzien berri emateko. Baztanen prebentzio inguruan edo hondakin gutxiago sortzeko saiakera hitz egiten dira arlo ezberdinetan, eta horien berri eman nahi izan genuen. Orduen hemengo Baztango 5 esperientzia kontatu ziren, Mairagako mankomunitatetik ere etorri zen taldetxo bat beren esperientzia kontatzera, eta ondotik, pixkat ekitaldiari bukaera emateko, aurkeztu zen organikoaren bereizketa bultzatzeko edo horren inguruan egin den kanpaina baten inguruko bideoa. Aurkezpena Lekaro zen egin zen baita. Bai. Eta kanpaina hori bereziki zertan datza? Kanpaina hori da gehien bat bideo bat egin da. Pixkat erran bezala organikoaren bereizketa beharrezkoa dugu gaur egun. Azkenean organikoa behar den bezala ez bereiziz negutegi efektuko gasak handitzen dira, aldaketa klimatikoan eragin izugarria du, eta beharrezkoa dugu gaur egun hori egitea. Orduen bideo bat eginda, Nafarro mailakoa erran bezala, eta bertan Nafarroan ezagunak diren pertsonak agertzen dire, jendea organikoa bereiztera animatuz. Beraiek bat egin dutela erraten dute, beraiek organikoa bereizten dute, animatu nahi dute, oraindik pausu hori eman ez duena, ematera, eta organikoaren bereizketan murgiltzera beraiek ere. Bai, bizian pixot despistatua da bilenak, zer esango genuke, nola, organikoa sortzen dazkenean etxean, sortzen du guztiok, baita ere jatetxe ostatu eta leku desberdinetan, ze baliabide dire organikoa behar den bezala birziklatzeko? Baztanen, nik uste aukera haunitz jarri ditugu herritarren eskura, eta uste dut ez dagoela eskusarik. Azkenean, erran bezala, etxeko hondakinen 50% da, erdia da, eta organikoa behar dugu. Gure sailkapen horretan beharrezkoa da organikoa kontenedore berdetik atratzea. Ezin dugu jarraitu berdea organikoaren kontenedorea bezala konsideratzen, eta janari hondarrak bertara botatzen. Orduan, aukera ezberdina daude, jendeak nahi bali badu, etxean animaliak bali baditu, etxeko animaliei ematen aldie. Etxeko konpostagailuak eskaintzen ditugu, terreno txiki bat duenaren dako, edo aukera hori probestu nahi duenan dako. Hori egin nahi ez duenak, badu aukera, gaur egun Baztango herri guztietan, badago auzo konposta egiteko aukera. Orduan, udaleko hondakin zerbitzuetatik kontrolatzen dira auzo konpostaguneak, ongi zainduak daude, ongi kontrolatuak daude, eta jendeak badu aukera ontzi marroian berexi, ontzi batean berexi bere organikoa eta bertara botatzeko. Eta orai azken aukera izan da kontenedore marroia baita ere. Ez da Baztango herri guztietara iristen, oraindik, badugu intentzio orai zerbitzua onditzeko, baina iristen den leku horietan, konposta bidez egin nahi ez duenak, badu aukera bolsa itxian kontenedore marroira botatzeko. Momentuz kontenedore marroi hauek giltzatuak daude, eta udaletik pasatu behar da giltza bila, baina bertze aukera bat da, eta nik uste, honekin aukera guztiak betetzen ditugu, eta erran bezala ez dago eskusarik, nahi duenak egiteko. Eta nik uste nahi duenak baino, derrigor denek egin beharko inukela. Bai, bestetik ere, etorri zara pixka bat eredu desberdinekin, azkenean badakigu ez, elikagai asko,
ez dela behar den bezala gero aprobetxatzen, eta horretarako ere zuek ere pixka bat jatetxe desberdinei ere, eta pixka bizilagun desberdinei ere, konsumitzaileei, aukera desberdin ematen duzue, sobratzen den hori aprobetxatzeko, ez? Eta ez dakit pixka bat zer da eskuartean duzuen edo zer eskaintzen duzuen. Bai, urteen udaletik ere landu dugu, badugu udalean elikagai maila deitzen diogun mahai bat, eta bertan elkartzen gara hainbat teknikari, alkateakin, hilabetean behin, gutxi behiti, eta aurten indar berezia eman diogu edo zentratu dugu pixkat elikagaien xahuketan. Ikusten dugu ere elikagai haunitz botatzen dela, erran bezala, etxeetan 50% da organikoa, baina haunitzetan ez dugulako behar bezala probesten janari hori eta janari ondar sobera sortzen dugulako. Orduan ekimen desberdinak jarri dira martxan, eta horietako bat da, lehenago ere egin izan dugun kanpaina berriz ere indartuko dugu, eta da bertako jatetxei aukera eskaini diegu herritarrei soberakinak edo etxera eramateko aukera hori eskaintzeko, ez? Orduan guk taperrak ematen dizkiegu, batzorgaren bitartez, eta identifikatuak egonen dira kanpainarekin bat egiten duten establezimentuak edo jatetxe ostatu horiek, eta bertan aukera izanen dugu, bazkaltzera faltzera joaten garenean, zerbait sobratuz gero, plateran zerbait sobratuz gero, etxera eramateko. Haunitzetan ongi etortzen da, haunitzetan, behar bat askotan ez da sobratzen, baina sobratzen denetan ere lotxagatik, edo apurua ematen digu, edo olako gauzak ez ditugu egiten, eta egiarran lotxa eman beharko liguke plateran uztea. Bizkiat aldatu beharko genuke, orden, aukera hori eskaintzeko, 9 establezimentuk bat egin dute kanpainarekin momentuan, erran bezala identifikatuak egonen dira, eta menuetan ere izanen dute pegatinatxo bat oroitarazteko. Aipatzen alditugu zeintzu diren edo... Bai, momentuz bat egin dutenak dira Oronozen piztu ostatua, Kortarixar jatetxea Elizondon, Sobrino ostatua Elizondon, Juli ostatua, Santxotena jatetxea, Ordoki erretegia Arizkunen, Etxeberria jatetxea baita ere Arizkunen, Irigoieneko benta izpegiko benta, eta Elbeteko posada. Momentu zaude daude, espero dugu pixkanaka gehiago gehitzea eta hau normaltasunez egina izatea. Azze beteka da, ezin dut gehiago jan. Lasai, hemen da, birron egin taperra. Janaria sobratu bazaizu, eskatu eramateko. Bai, azkenean, ez da zela inorrek lotxe izan, soberakin hori etxera eramategatik, eta lotxe eman berrean eredu izan da dira, azkenean beste ikusi behar dute eredu bat bezala, ikusteko zer den benetan ongina dagoena. Eta ez dakit, miren zozergiko geratzen zaigu aipatzeko, edo... Bertzerik gabe, mundu guztia animatu, ondakin gutxiago sortzera edo kontziente izatera, eta sortzen den hori organikoa barne, behar den bezala bere iztera. Oso ongi, miren, zuei ere zoriondu egiten duzuen lanagatik, eta urtea ja geratzen den pixarra hau, agudo pasatuko dut, ongi bukatu, eskerrik asko. Mila zuei, berdin. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Lorenzo Sarratea dugu gurekin, badakizue bera, Erronkari jatorri izendapeneko lehendakaria dugula, eta Lorenzo, lehenbiziko gauza zorionak ez? Mil esker. Orain dela 10 bat egun edo, ikusi genuen, aditu genuen, nola Nafar gobernuak, sari bat, odo mina bat eman zizuen, Carlos Hirugarren Noblearen gurutzea ditzen dena, eta zu izan zinen pixka bat, domin hori jaso zuena, Erronkari jatorri izendapenaren inguruan, aurten gainaz jatorri izendapenak 40 urte egiten ditu, eta pixka bat dana batera etorri da, ez dakit zer suposatu zuen zuretzat eta pixka bat jatorri izendapenarentzat domin hori jasotzea. Hombre, lehenbiziko sorpresa ez, ginen inondik inora espero ez, holako, eta gero, postasunez, azkenean gure lana agertzen da ez, lana egin dugule eta, sari beda hori, lana horren orde. Bai, bereziki domin hori ematen da pixka bat egin duzuen lanagatik ez, pixka bat begituta Nafarroari begira edo pixka bat bultzatzeko, bai lehen sektorea, bai
ingurugirua zaintzeko, hor faktore asko dira azkenean, ez? Bai. Kasi ez da ziur, baino lehen sektorea ematen zaion lehenbiziko domina da. Ez da izen bat urtetuen dominaok maten, baino lehen sektorea nik uste da lehenbizikoa. Eta da pixket hemen egiten den lana, eta ere bai, Nafarroako imaginao zabaltzen dugulako kanpora, ez, hemendik kanpora, bai. Baina da pixket trajektoria bati. Bai, hori da. Zu izan zinen aurpegi edo pixka bat jaso zuena domina, baina atzetik hor, hartzai asko daude, ez, lan asko egiten duen jendea, eta azkenean guztiak sentitzen dire dominoren parte, ez? Hombre, izan genuen aukera, ez? Izan genuen aukera 2 minuto solasteko pixet eta, uste dut argi utzi nuela, ez? Denendako dela, ez? Beste jende aitu dena lanean eta aigeren lanean eta denendako dela, bai. Hasi hartzainetik eta gazna egiten dutena denena da. Bai. 40 urte hurrena, erronkari jatorri izendapenak, eta beti ere COVID-a zela medio eta zen erreza izan, baina burutan zenuten ospakizun berexi bat egitea, urte hurrena horren inguruan, eta urri bukaera aldea edo egin zenuten, ez zuen ospakizun ofiziala edo pixu bat ospakizun potentegoa. Bai, argi nuen, inbiargi nuela, bai ala bai, ez, egun bet. Eta zaila izan zen, porque ez dakik nuen azkenean zer egiten alko ginen, zenbait jendekin, eta saiatu azkenean pentsatu urri bukaeran inen dugu, eta bai ala bai. Bai jende gehiokin, jende gutiokin, eta pues egin zen, eta konten, bai. Azkenean jende kopuru ederra bildu ginen, tartean hartzaina, gaznegile, tekniko, bazien, beste sormarketako lehendakariek eta gustora, bai, gustora. Burgen izan duzen, ez? Bai. Eta pixko bat ze egitaragoa zen, nola ospatu zenuten eguna? Zer egin zen? Lehenbizia entzen, ez, aktu instituzionala deitzen dena, ez? Hango alkatea intzen solasaldi bet, hemengo sukaldari betek ere intzuen, Nafarroako konseilero Iziar Gomezek ere egin zuen, ni ere bai, tarteka izan ziren, ez, kantu betzuk eta historio batzuk, eta gero hortik pastu ginen gauz hoberenan, eta denen artean luntxu bat gozatu ginen, eta elkarren artean solasian haitu ginen, guztu edarrian, eta hoi zen pixket. Eta hori beste edo ospakizun eguna izan duzen, baina zuek jatorri izendapenean zaudetenak, bereziki hartzaia, orain buru belarria berriz ere, ez, denboraldi berriari begira, ardiak umatzen eta hasten da berriz ere gurpilari buelta, ez? Kasi, ez ginen oinik atzen du egande urteko kanpaina eta hasten gara berrien, ez? Eta orai batzu umetbetuzte ardie, bestatzu aizizko gora hasten, eta gazna egiten ere ronkalen hasiko die, igual hasi die, kasi. Ez dakite pixka bat atzera behitu, aurreko denboraldia bukatu berria ikusten dugu, denbora gudo pasatzen da, balorazioa pasadan denboraldikoa nola, orokorki nola aipatzen dugu izan dela? Salmentan aldeti positibo, nik uste gazna nahiko ongi den saltzen, eta produzio aldeti bai izen dugule beherakada bat, ez, pixet, ikusten dugu, esne litro batzu joan diela beste toki batzutera eta ronkalen pixket ez toki honi ziur, baina eguneko 10 bat igual gazna guti hori eta aurtengo denboraldia berriz, ze aurre ikuspen duzue, ze asmo duzue? Ikusten dugune da, industrian aldetik esnean prezioa pixego batiko dela. Ez dakit hartzainek aski zein dugun konpentsatzeko, gure gastuek ere ziarrezki goatzen, ez dakit konpentsatiko den, baina bedere pixe goatzea positiboa da. Eta gero gaznare pentsatzen du pixket goatu beharko dutela, bertzen ezin daike. Hori da ez, azkenean, denok dakigu zein egueretan zaudeten, ez? Lehen gaiak nola garestitu diren, argindarra, gasolioa eta abar, eta azkenek zuek kalitatezko produktua egiten duzue, eta hori dana, azkenean zuen diru sarreratan isladatu behar da, eta azken finean produktu beran, produktu bat, kalitatezko produktu batek prezio bat behar du, eta konsumitzaileak ekin behar dugu,
horren prezio hori dela, kalitatea dela, eta goti sartzen dugula gainez. Hori da, azkenean ez badio balore bat maten gasna on bati, azkenean zaila da, gasna ona segitzen itia ez. Azkenean guk gure lana behar dugu etekina atra, eta bueno, behar dugu denen artean nola baite, kontsumitzaile erakutsi ez. Hobekio nola egiten dugu lana, ze maneretan, eta baloratu dezatela bai. Bai, zuek denboraldi berrien nola hartzen duzu pixo bat, umatzekin ardila, bildotxe pixo bat behitu behar dire, gero hasten zarete jeizten, poliki martxa hartzen, ez? Bai, bueno, azkenean umatzen hasten diela izten da igual estresantiena, ez? Bueno, azkenean izten duzu egun betzuten golpe kozkorrak eta hori ni ardi gutitutela, baina izaten dira momentu estresante batzuk eta gero jeizten hastekin, egunero behar duzu goizatzetan jeitzi, baina da lan fijo, pixket. Kalkuletzen alduzu, ez? Bueno, behar dira 6 eta 8 o lo que sea, ez? Umetzen ari dela, hor ez da orduik, ez da eus, bai. Bai, lan rutinario bat gero da azkenean, ez? Jeizte hori, eta gasna on bat egiteko, lehen gaia ardi esnea dugu, eta ezinbesteko, ez? Ardi esne hori kalitatezkoa izatea, garbia izatea, eta abar, ez? Horazten da dena, ez? Hasi ardi ematen dion janaretik, eta higieniko hori, erran behar da, ez? Hartzaine hilebetean 3 aldiz hartzen dazkutela muestrak, ez? Zautzeko bakteriologia, zelulak, denak, ez? Grasa, protein, dena. Eta gero, normalian 2 egun ibiltzen daukute esnea, eta kamion batera gaten da, eta kamionetik ere egunero ez hartzen da analitikoa, ez? Eta orduen, badu segurantza bat, esne on bat aliatzen dela gasna on bat egiteko. Hori da. Ongi Lorenzo, zuek ere hor zaudete, ez da aski lehendakari lanak egitea, baizik eta hartzai lanak egin barra dituzu, eta azkenean afizio handia duzu, inplikatzen zara, eta urtea zuek ere ongi bukatu, eta disfrutatu duzuen lanean. Eskerrik asko. Mil esker zuei. Azken atal honetan, Josu Sarobe, Nafar gobernuko albaiteruarekin gaude, eta Josu, neguan sartzen, edo behintzate guraldia eta negu giroan, eta pixka bat aipatzeko zakurrak. Zakurren kasuan adibidez ez, badakigu batarteka zakurrak galtzen direla, jendeak zakurrak aurkitzen dituela, eta ohitura handia izaten da ez, azkenean sare sozialetan edo horrelako saretan argazki bat igo, eta norena da, aurkitu dut, ez dakit berez prozedura egokiena zen izan beharko zen. Bai, jendea honez kasuetan borondate honarekin, hasten du paratzen argazki apatzen eta sare sozialetan zugerten zuna, barridikoa galdetzen, hau taure, eta guzti dugu prozedimentoa izerra isau dela da, behiratu lehenbizikoa gauza berbadu mikrotxipa edo ez. Orduan, behiratzeko mikrochip hori, hau izaltzen aldigu guri, edo zein albaiterui, haunez jende badu lektorea, tratanteak badute, ayuntamentu bada lektore bat ere bai, eta lehen da biziko lana da lektorea pastu. Eta balin badu mikrochipa, guri abisatu, eta badugu base datoz, eta harpatzen alda nagusia. Inkluso frantsesak izan balin badire, ere harpatzen da nagusia, eta nagusia zuraski bizpairugunetan torko da. Ez balin badu mikrochipaik, orduan bai ardura izan da udaletxena. Orduan bai jo behar du udaletxera, eta horiekin behar dire kargo, eta horiek eramaten dute perrera, Iruñeko perrera. Baina sistema azkarrena, sare sozialetan nahi dute patu, baina lehendabiziko gauza da, behiratu haber ze norena den. Eta hori oso erraixa da, gaina normalen, albaitero pribadok ez dute horregatik kobratuko, ez bisitei gero, ez ditzen zu edozen albaitero pribadori, eta hori pasatzen handizuta. Pasaldi bat egin dio. Bai, asko gertatzen da ere, igual ere ez, igual izako zakurretan dola ez, zakurra honiz dituztela, gaur ibiltzen dire basurde izen hemen, bihar pasata ezakinun, eta zakurra galtzen zaizkie, eta kasu horietan ez, mikrotxipa izan ezkero, baixa da lokalizatzea. Bai, jende guztia badaki obligazionea dela mikrotxipatzeko zakurra, eta badakigu haunez gelditzen dira mikrotxipatu gabe, baina, beti ardura bada, azkenean zakurra galtzen aldak, ezi badire ortotxak, edo petardoak, edo batez ere jende igual oporretan tortzen dela eta despistatzen da eta zakurra ezaki bueltatzen, horako gauzetan izaten dire. Bai, beste gai batera pasatuaz,
bada eritasun batez, IBR deitzen dena, behi eragiten diona, eta horren inguruan, baduzu zenbait gauza ipatzeko, ez ezagit aspalditxuko eritasuna dugun, eta pixka bat komentatzen aldugu. Bai, ganadero gehienak ezagutzen dute eritasuna, batez ere da katarrok sortzen ditunak, eta abortuak ere bai sortzen altu, baina batez ere katarrok sortzen du. Eta, orain arte jendea edo bazen jendea txertatzen zuena, eta lehenoko txertoa markatu gabekoa zen, merkeago zen eta ona zen. Pasazki ondarreko bi urtetan debekatu da txerto markatu gabe hori erabiltzea eta erabiltzen da txerto bat markatuta. Horrek bere izten digu, jakinen dugu gero odol analizis batean, anticuerpo horiek diren txertoen gatikan edo eritasunen gatikan. Eta, eta momentuz, jendea, eta txerto markatu hau gerestiko da. Orduan jende batzuk leheno txertatzen zutena, ez dute txertatzen, eta jendea ez da animatu sobera programa de erradikazion bat eginda, sortu da programa de erradikazion bat eritasun hau garbitzeko. Momentuz voluntarioa da. Igual hemendik 3 urtetara obligatorion bihurtuko da. Zertaz den hau? Hau eritasun batez ere komertziala da. Ja Europako poblazioa, eguneko 70% behien poblazioa libre dago, edo zona libretan dago. Horren merkatuen aldetekan eragina handia du. Haiek guri ekartzen aldigute, baina gu haiek ezin digu bidali. Eta gero badire bertze merkatu batzuk, Afrikakoak, horiek hasi direla exigitzen. Orduan, gu zikina balin bagaude, bakarrikan bidaliko dizkiete garbiek. Orduan horrek kompetenzien aldetikan, gero horren eragina zen da prezio bajatzea. Orduan momentuz, jendea batez ere behipintoko kuadrak arrexo gautelakoz, hasi beharko dute pensatzen igual IBR-en kontu hauekin, zen programa luzea da, ez da egun batetik bertzera egiten, hau da, erten duguna bezala, inglesa bezala, baten eskatzen zute ingleseko titula, inglesa 2 hilabetetan ez da ikasten horrek eskatzen du urte batzuk. Programa hau eritasunak edo zein eritasun garbitzeko eskatzen du urte batzuk. Orduan, poliki jendea joan dezala sartzen, programa haunten, hastea behiak garbiak erosten, eta poliki abergarbitzen dugun zen. Oain momentu honetan, ez du suponitzen jeuz ere, baina gero eta lurralde gehiago, adibidez Gipuzkoa garbia dago, Bizkaia hortan dago, Frantzia garbia dago, hemen onduntuguna garbi daudenak, eta horrek mugatuko dizkigu gure salmentak. Bai, bakarrik ez, abeltzainak esanen du, bat igual esneko behiak dituztenak, goera ez dago erreza, borontezko txertua da, garesti xeo gainea, ez da, ezagin Nafar gobernuak hortik ere, pixua lagundu beharko luke, baldin bada bultzatu hori eta garbia izateko, pixu bat. Bai, baina, por ejemplo, badire gauz batzuk, txertua bai hor dago, baina baita ere, nahiz eta txerto patu, bioseguridadeko neurrek ez badire hartzen zu gero, bai, txertoa patzen du, baina gero erosten zu edo zintokitikan behia, ez du jaiten. Hau da, beti erten dugu, bezala aurratxugunak inglesarekin, bai, inglesa, bai, akademia pagatu behar da, eta bai, baina eski mendi biagunetara inglesa exigitu gute leku guzitan. Eta oain arte, igual presionaldetikan ez dugu ikusten, baina gero hemendik 2 urtetara gure inguruko guziek kalifikatuta daudelaik, orduan ikusiko dugu gure aratxe gutio balio dutela. Eta orduko ertezunat, nahi du kalifikatu, kostatuko zaigu 4-6 urte. Inbertze, eski gauz horiek ez dire a korto plazo itena. Hori da, gehiago da konzientzia fera, pixuat konzientziatu eta hasila, mugitzen. Horregatik hasila eta gainera hortan sartzen dena, bere albaitero pribadokin egon behar da kontaktuan, pixka galdetzeko, zeiten aldein, interesatzen zaion, bai edo ez, eta eritasun bat, alde batetikan, badugula txertua, bakarrikan jotzen diola behiei, ez hardi, ez herri, ez behorrei, bertzi, bakarrikan behiei, eta alde batetikan kontrolatzen hako dena, poliki. Bai, eta ikusita ondokoak, adibidez Gipuzko eta Bizkaia garbia direla, jagaratzen zara pixotatzean, ez? Claro, eski hori da. Batez ere, problemak sortzen altu, ze baderotan egia da, baina, jende honez, ni total saltzen dut hemen Iruñeko mataderoan igual ze, eta bai, poliki, da komertziala azken finean, eta poliki erretzen, aizten hartzen duguna, ingleseko titula, total, baina gero inguruko guzi balin badute, leheno zen un plus, eta oin kasila nahi eta nahizkoa da, eta orduan, hemendik 2 urtetara, ikusiko dela, nahi eta nahizkoa izan dela.
Oso ongi Josu, garbi geratzen da, jendea abeltzainak kontzientziatu eta hasi daitezela iberren aurka prebentzio lan horiek, txertoak eta lan ongi egiten aritzen. Eta zuri eskarrak eman, berriz azalpen hauek emategatik, eta ongi segi. Bai, zuei, bai. Bale, berte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.